Honek izan dira gure reflexioak, ez dakigu galderarik dauzen. Orduan zuen iritziz, epaitegitan erabiltzen ari den jokamoldeak konponbide elkarrizketatua, konponbide politikoa oztopatzeko helburua dauka azken finean? Guk egia esan duguna da gauza bat eta oso konkretua. Oztopo bat direla momentu honetan, baina hori da, azpimarratu nahi izan dauen Iñaki Goioagak ondorio hori planteatu izan duenean. Momentu honetan, kentzen baduzu, espazio politikotik ataratzen badituzu, irtenbide hori bilatzen ari direnak eta lan hori egiten egon direnak, modu desberdinetan, atxiloketa prebentiboak daudelako, atxiloketa horiek egiten dira lan hori egiteagaitik, edo gero lan hori aztertzen danean, parametro judizial horrekin batera, lan horiek aztertzen direnean, epaitegi desberdinetan, kondenatuak sortatzen baldin badira, gure ustetan hori da gertatuko dana. Argi dago, ebazpen judiziala hauekin izten dira nolabait esparru politikoak, esparru sozialak, eta zabaltzen da bakarri da irtenbide represiboa edo esparru poliziala, irtenbide bakarrik. Ibarretxeren Gasteizko tripartitua Europara jotekotan da, baina da ez, zuek ilegalizazioak eta araban zintuzten duela ja 3 bat urte edo nola da, badakizute aurrera dijoan edo ez, edo zai zaudete? Demanda horiek onartuak izan ziren bere momentuan, eta momentu honetan ahozko epaiketa egongo dan edo ez dan egongo itxaroten gaude. Dakiguna da zer gertatuko dela, baina hori erabaki arte ez dugu gehiagori jakingo. Baina azpimarratu behar duguna da onartuak izan direla, tramiteak betetzen ari direla eta horren zai gaudela. Eta bestetik, ikusita besteak egin dutena, bere momentuan ikusi genuenean besteen planteamentua zer nolakoa izan zen, ikusita guk zer planteatu dugun eta gauzak nola joan diran, guztiz ezinezkoa zala edo imposiblea zala bidegarritasun legalik ez eukalako pentsatzen genuen ez zutela egingo eta azken finean arrazoia mondozko ikusi duguna da Ibarretxe eta tripartituak ez dutela hori aurrera eraman, beste gauza batzuen artean legitimaziorik ez eukatelako hori egiteko. Aldiz, beste demanda horietan legitimazio hori dago eta horregaitik onartuak izan dira.